ze ona, gainera esan dozula, ze jende askok esaten dozko etortzen dala eta negar egiten dauela eta unkitu egiten dala, ez? Baina saiagoa da barre egitea, eta hor bai aitortu behar dut, normalean jasotzen ditugun lan gehienak dramak direla. Eta hor beti aldarrikatzen dugu, jo, ze jende batek ere esaten dozku, nahiko genuke, LGTBI kontuak ez izatea bakarrik lotura hori dramarekin, ez? Apurtxo bat umorea ere lantzea, eta beti gauz desiatzen, ea jasotzen duguzan alako lanak. Eta gero, fin laburrena esan dozula, nik hor ere jendeari gomendatzen diot, ez badaki oso ondo zer ikusi, ze gurean badago zine danetarikoa, ez? Apur bat mainstreamagoa dena, experimentalagoa dena, dokumentalak eta holan, eta fin laburretan, badago apurtxo bat danetik. Orduan, adibidez, asteburu honetan Bilborroken eukiko dugu ze proiektzioak, hor fin labur ezberdinak, eta hor, bueno, errezagoa da topatzea zerbait gustoko dozuna, eta zuk esan dozuna, barre, negar, unkitu, zerbait arinagoa, zerbait sakonagoa topatzeko.